Hau palagunok, berriakoek eskatu didate poema pare bat edo hiru irakurtzea eta bide batez aurkeztea Moskito. Egia esan, astia euki gendun, pasadan martxoaren 12an Donostian prentxaurrekoan aurkezteko liburua, eta hurrengo egunean hasi zitzaigun konfinamendu hau. Espero dodana guztiok aldanik eta ondoen eroatea. Egunotan asko gogoratu naiz sortzaileetaz, gu ez bezala honetaz bizi diren guztietaz. Animo, eta itzuliko dira espero dugun kontzertuak, itzuliko dira errezitaldiak, itzuliko da normaltasuna egunen batean bitartean eutsi, eta gure babes osoa. Moskito azkenengo 11 urteetan bizi izandako guztia kondentsatzen duen poema liburua da. Bertan datoz aitatasuna, bikotea, pelikulak, literatur kritikak, poemak, gogoetak, eta prentsaurrekoan azaldu nuen bezala dena dator nahastean. Dena nahastu zait, erreferentzia asko dauzkan liburua da, helduleku asko, irakurketa posible asko, eta bakoitzari nahi nioke utzi egiten berea. Hiru poema irakurriko ditut, eta liburua irekitzen duen honekin hasiko gara. Halabeharra. Odeiak jotzen duenean, euriak badaki. Udazkena baino lehen seinaleekin, hostoek badakite ahariak dakiena zartzaroan, alegia, egun batez gaua izango dela, leioa ireki eta gure eguna. Leioa ireki eta gure eguna noski. Eta orduan herensugea iritsiko da ondorio batera hots. Gizakien bihotzek badakitela Espainiek ezer esan orduko. Eta ama batek badaki minaz eta plazeraz eta ibaiez. Eta sailburuak badaki dutxatzen denean. Eta zuak badaki oksigenoa jan ahala. Horregatik lurruna, kea, eta askotan ez da ezer ikusten memoriaren trenetik. Soilik zelai zuriak, iririk gabe, elurraren beste muturrean. Eta hildenak badaki, baina zuk ez, eta hala ere, sumatzen duzu zerbait, ez da hala. Bigarren poema da batetik bestera gogoa, eta memoria ariketa bat da, baina etorkizunera proiektatzen dana. Hemendik doa gurdibidea Zeberiora esan zidan, hemendik begiekin. Eta nik ezin ezer ikusi. Kamamila itsaso bat. Berak ostera Maurizia ikusi bide zuen bere gomutamenean, mutilagun karakolengana zioala, edanez jada desagertutako iturrietatik. Zoratu zintezke benetan zoratu, hainbeste kamamilarekin. Ez dakit zer gertatzen den beste munduetan, esan nion. Iso, esan zidan atzamarra jarri zidan Espainetan. Entzuten txakurren ispirituen zaunkak, entzuten zugegorri individualisten solasa.
argia itxugarria zen, ego polotik ipar poloraino, artizarra geldi birgon, hemendik doa esnebidea zeberiora esan zidan. Nik uste. Eta gerokoago batean, banindoan bakarrik larragotirantz, formarik eneukanik modeloak ziren denak. Astalarrosak, basa azenarioak, txori gereziak. Hemendik doa zetaren bidea zeberiora, eta errosa etxeportalean, mari etxeportalean, nire aizpa hilak. Putzu itzal itzaletako igel gorriak. Karistiar emakume behin desagertuak eta orain leku guztietan daudenak. Eta hirugarren poema gusto baduzue. Loadar maitatuak berriro. Primula elatior elatior lilitu berria, zenbat aldiz ametsan biguetan. Mundua oraindik da, ederra hasieran. Zenbat aldiz irudi horiek, hasierakoak gehiegizkoak, bizkarretik odoletan, zure Espainetako odola etzetera. Eta orain zure eskarmentua nire haragi arean eroriekin, alambreetan ileak, Espainiak gorri. Eros esanez, hause zen, ai, hause zen. 21. mendean hilko gara biok, lastana. Gero ez dugu gehiago elkarrikusiko. Unibertsoa hasiz eta hasiz, eta gure etxe txikian ez da ia arroparik behar.